Alain eta Elisane, jauregi, aizpak, zuek ere lekukoa eman dezuela gaur. Gaurko kale gira honetan. Horik eta bin sanoi, gazte asamblearen izenen etorri gala, eta gazte asamblea dela gazte mugimendu bat. Eta batez suflatzen dugun ardua dela kultura. Eta handoingo mailan, eta kultura ekintza ezberdinak bultzatzea iteula. Eta gaur de baita, gure, gu biok etorri bagare atzetikan lantalde bat daola, eta eskatu zigutenen gazta bezala aurkezteko ez genuen zalantzaik jarri, eta baita gure aportazioa nahi izan dugu herrin, eta hortako kartelak eta initzeu pixkat herria alaitzeko eta jendea kontzientziatzeko emakumeen eguna zergatik ospatzean edo. Eta emakumeek da hemen gaudela. Eta hoxe, eta nahi zugu parte hartzea bultzatu, gazta izatea bilera ostiraletan, 8 eta 4 denetan, uri gainen guaingoz, pero igual gaztetxea pasako gara, eta gure arten giro oso ona dola, eta bakarriko animatu eta parte hartu. Gaurko ekitaldian, zuek lekukoa, Santako Zermitako pare horretan hartu dezue, gaurtik aurrea. Bai, gaztelutxo baino. Bai, eta zer, lekuko eskutan eramateak ze. Bai, esperientzia polita. Hasien urduritasuna eta nabarizia, baina gero behin hartuta eta jendia de bai hor ikusita atzetik zetorela eta gena, bai, guztua. Eta ekitaldi osua, ze ditu zeizue? Aurreko aldia da gaur, aurten andoinen antolatzen dela. Lehenengo aldia izateko eta oso ondo eta dela iruditzen zait, eta iruditzen zait honek, beste urte batzutako de baita bidea irikigula, eta hemendikan aurrea de baita, olako ekitaldi eta sustatzen marko liak. Behartzen olako zerbait egitea, azken baten deno dakigu martxoak zortzi, baina azken baten igual herri mailan edo kontzientziatzea falta dela jendea gehien batez, azkenen nik banekin martxoak zortzi, baina emakume asko lana dagoa batzutikan, eta hoi ere ustez aldarrikatzea oso importantea da. Azken finen da, atzian ibili eta kale ateatzea, pausoi faltatzen zegoen, ikusgarritia. Eta hoi izan da gaur, batez kalea atean egin eta emakumeko gaudela. Ustetik urtea jendera jo animatzen duen edo. Azkenen emakume bakarrik ez, hemen gizonezko baloratzea emakumeen lana oso garrantzitsu eritu zego. Ese beso. Eguardion, Tere. Tere Regil gaur San Juan batailatzeko residentziko ordezkari bezala, etorri zehar. Zer mozko izan da? Goiza. Bai. Eta dana oso ondo organizatuta da. Bai, eta zuentzako ze pixkat urduri edo gozin jaten? Oso tranquil etorri gara eta benize tranquil gobeago. Bai. Gare datorren urten hobetago. Bai. Bai. Zue bila gaina, lehengunean esaten zenuten, bai Nuriak eta baizuk lana franka indakoa zeatela, bai etxian, bai lantegitan da. Izaskun. Izaskun benete, también has participado en la calejira y has llevado el testigo también, en un tramo. Carri Lagundus, que es el grupo de mujeres y hombres con cáncer en Andoain, y nos ayudamos mutuamente y así. Y bueno, al principio la verdad es que estaba muy nerviosa, pero bueno, la verdad es que ha sido muy emocionante. El acto en sí ha sido muy emocionante y al final ya también nerviosa, pero emocionada. El reconocimiento de la gente. Sí, bueno, además nuestra realidad, ¿no? Un poco visibilizar y no sé. Sí, darnos a conocer un poco y saber que las mujeres también estamos en igualdad de condiciones que los hombres. Has dicho el nombre de la asociación, el Carri Lagundus. Que tenéis vuestra dinámica, Sí, tenemos un grupo que nos solemos juntar los jueves y nos ayudamos, somos mujeres principalmente porque hombres no se apunta ninguno, y nos ayudamos un poco entre nosotras a superar lo que nos ha pasado, el cáncer de distintas clases, pero bueno, al fin y al cabo cáncer. Está bien, muy bien. Está bien. Bueno, gracias. Vale, de nada.